Pelikula arrakastatxuaren ondoren... Gazteen abentura berriak, musika eta dantzaren erritmoan. Guazen, orain telesaia. Urriaren 9tik aurrera, ETB baten. Mugi eta eskuratu ikasturte berrirako ezinbestekoa den Guazen eskolako material zoragarria. Saltoki gehienetan salgai, Guazen. EITB produktua. Goazenek izugarrizko arrakasta izan du merkatuan. Bidaligoa 5090-ra. Goazen entzuteko bidaligoa 5090-ra. Eta katamano entzuteko bidalibasa 5090-ra. Bambi irundau goazen.